igande honetan itzordu handi bat dago Donostian, bai. Bai, Donostiko bandera, kontxa, zehazki. Eta lehenuo, ostiralien eta larun batian, aperitibua, boga, bai. Ez dakit nahizten nahi naizen, Jonander, ongi etorri, boga eta arrauna, ez daka zerikusi gan zehazki. Printzipioz ez daka zerikusia, baina, bueno, festarekin zerikusi izango du, Zer da zehazki boga, zer topatuko dugu? Boga festivala da, oain dela 3 urte hasi ginean, da urtengoa Miramarren egingo dugu, bueno, kontzertuak izango dira, printzipalki hori dira, kontzertuak, denetarik egongo da, 3 estenatoki izango ditugu, eta, bueno, boga festivala 2 zatitan banatuko dugu, nola esateko, alde batetik doaineko egoera bat egongo da. Gune bat. Bai, Pleaso plazan, eta gero izango ditugu Miramarren ja ordainduta. Leku garra, Polita, bai, kontxa guzti. Bueno, lagunak, elkarrekin ningo deuna da errezeta behar bat, eta aldi berian, festivalian zetopatuko deun ikusi, ikasi, eta jateko zerbait egongo aldare bai, festivalian. Beti bezala, jateko egongo da. Donostian ezin da falta hori. Ezin da falta, ez da. Adi lagunak, ehundoko saio bat horretan. Bueno, Jonander, txitxarek eta martxan eukiko dituzu ja, ez da? Ja, holtzanak prestatuta, jendia ja urduri, taldeak eta etortzen. Ja, bihar hasteko gaude prest, da, azkenean lan ondi izan da, ez? Uda guztia egon geha prestatzen dena, bueno, eta azkeneko egun hauetan dena, ja, holtza jarri, barra jarri, dena prestatzea. Ja, materiala gartzea, ez da? Hori da, azkenean saiena, nola. Baina esan dezu uda guztia lanian, baina hilare bai, bukatzen dezue festivala, eta ja urrengo urteko gauza lotzen azte zeate illa, ez da? Hori bai, importante dena azkenean grupo honak izateko askar lotu behar dira, ez da? Askar lotu behar dira, bai, askotan urte baldenago, edo urte eta erdire bai. Eta zer nolako grupoa datosten, guantxe garatuko ditugu, errezeta iten deun bitartian. Ikusiko zuen, entxalada berezi egingo deu, geresi tomatekin, patatakin, oilaskoakin, hemen kuilatxuan barruan sartuta, era berezi batean, ospinetako behar bat prestatuko du gainetik botatzeko, eta aldi berian, festivala gorputzian sartuko du. Festivala, ikusiko zuen. Bueno, lagunak eta Jonander, garatuko izuet pausuz nundik nuebiliko gen errezeta iteko garaia, bale? Esan deun bezala ingo deula entxalada oso berezi bat, zatik hemen dakau kuiatxuan ikingo jat, xerra finetan moztu, aldeten finena, plantxan markatuko deu, eta gero hemen jarriko ditut horrela, luze aska. Eta ingo deu bete. Nola beteko deu? Hemen dakau oilaskoa. Oilaskoa ingo deu, ontzen jarri pixkat, hemen baratzuri hautzakin, oregano eta piperra hautzakin, lauki txikitan, gatzan puntu eman, eta salteatu ingo deu. Hori bat. Beste alde ingo deuna da, patata egozit, eta behin egozita dakaunian ere bai, zuritu, lauki txikitanin, eta gurinetan salteatu. Bi. Eta 3, hoi gutxi balitz, ingo deuna, geresi tomateke bai, laukitxotanin, eta pixkat zukaldatu, laranjan zukoakin. Eta gero ingo ditugu 3 gauzak elkartu. 3 gauzak elkartu, eta kuiatxuan barruan sartuko dugu, eta kiribilduko dugu, lasaina bat izango balitz bezala. Lasaina baino kaneloi bat. Eta kaneloi hori, ebai barruan jarriko jau, hemen daka ongaztan krema eta aguakate krema. Pixkat jarriko dio, eta ja, kaneloi hori ingo deuna da, plateraratu, errukulan gainean, eta gainetik botako dio, indako olio berezi bat, ingo deuna tomate lehorrakin, hemen gaztakin, parmesanoakin, siapia, mostaza dala, olio pixkan naztu, eta gero hori gainetik botako dugu alinatzeko. Earra, ez da? Gozeakin ja. Oide, ja hemen txitxare dazkau festivalekoa, baina jateko ere bai, ez da? Hori beti. Bueno, zuk alden zemuz moldatzea, ondo? Bai, igual gustatzen zaik? Bikain, behitu, alde batetikan, nik oilaskoa txikitu eta ontzen jarriko gauza haiekin, patatak egosten jarriko ditut, eta bezalde hemen berko ditutena da, behitu, hauek.
laukitxotanin, txikitan, eta gero ateako zu laranja honen zukua, eta hori ere bai lapiko txiki baten goxatzen jarriko dugu, bale? Ba, hasiko naz laguntzen. Goide, txirrik itxarrak ajungo ditu, lasai, eta esan dakua. Aldi berian mingaina eman berdiogu, bale? Bale, perfecto. Bueno, Jon Ander, azteko tamen, festivala. Hasiko naz, ez? Bai, hasi eman eurra. Boga, festivala. Zenbat da, irugarrena o laugarrena? Irugarrena, ez da? Hori da, bai. Vale. Nolatan hasi zinaten? Zenbat de pertsona zaudete festivala antolatzeko? Nik uste talde... Bai, handia geha. Talde handia geha, bai, hasi ginean, bueno, hau hasi izan nolabait... Jeans Music, Sergio Cruzado, Donostiako, bueno, promotore handi batenkin lan egin nahi genula hasi ginala. Da, bueno, da balkoak ere agu, da berarekin batera, proiektu honi hasiera eman izan genion, bueno, momentu txiki horretan etzegolako Donostia Festivalik, ez? Vale. Lehen egiten zan nahi geldon da, hori bukatu intzan, da... Eta zoze bihartu niri buruak, ez da? Horidek. Eta zuezeate, bai, bea da, Jon Ander, daba, ez dakit ezagutzen dezuen, baina da festivalak ematitun diskoteka esango genuke, o nola? Bueno, antzoki, diskoteka, bai, bi gauzak nazten ditugu, bale. Taba kalera onduan dagona, ez da? Bai. Egundoko festa montatzitu ze horre bai, ez da? Bai, hortxe gehiagi. Baina guain eharragua montatuko zu, ez da? Bai, aurtengoa. Beste erabatekua. Hori da. Eta, esan dezun bezala leno, 3 holtza egongo dira, ez da? Hori da, principala azkenian ordainduz den zati horretan, ez? Mirabanako zati horretan, izango ditugu, jauregiaren atzekaldean izango doa estenatoki nagusiena, ez? Nolabait esateko. Eta gero, kontxara begira, estenatoki txikitsu bat egongo da. Eta gero, jauregiaren barrean, izango dugu nolabaiteko gela txikitsu bat. Bai. Eta hor bertan izango dira, bueno, pare bat kontzertu txikiak, baina oso pertsonalak. Hor izango ditugu Eneritz Furiak eta Sagusar, vale? Sagusar larun batean, da ostiralean, da larun batean Eneritz Furiak. Ona. Eta, bertara juteko, pentsatzen dugu, gero esan duzu hori, baina gero easune bai beste bat, ez da? Doaineko bat egon da, ez da? Bai, doainekoa, negazue gero itzen dugu horretaz. Vale. Negazue itzen dugu pixo bat ere estenatoki nagusian izango ditugun talde. Ze talde ongo dia bertan, adibidez? Ez talde potente datozte? Potenteneak igual adibidez izango dia, bueno, Espainiar estatuan Leon Benavente. Vale. Indie pop pixo bat manazten duen talde txo importante da, zuzenean igual. Adibidez izan daiteke importantenetakoa, bai. Vale. Gero ere Kokoska izango dugu bertan, izango dugu baita ere Street Park, eta bestalder izango dugu Broke Kombe, hau neska hau soul egiten du. Vale, nondik handator neska hau? Neska hau uste datorrela, nago oso seguro, baina uste Londresetik datorrela. Londresetik, vale. Eta, hola, astuta, gehiago, bai, Azulejea izango dugu baitare bertako estenatokian, eta, bueno, festa bat izango da, festa hundi izango toki hori. Zenba jende ongo da hor barruan aldu sartu? Estimatzen dugu, 1.500, 2.000 antzeko. Holako, zeo izango da. Igual jende gehiago gerturatuko da seguruenik igual EASO plazara, baina bertan ere jende asko gonga. Bikain. Eta holako talde potentiak ekartzeko, esan dezun bezala, leno, lan mordo bat inberko atzetikan, eta ondo lotu biharko dia, eta... Bai, bueno, prinsipioz, bueno, normala den moduan kaso hauetan, ja 10 urteko esperientzia hori bertan dago, da errazagoa, ez? Azkenian kontaktu gehiago ditugu, eta horrelako gauzetan mugitzea igual errezagoa da, ez? Baina, bai, lan egin behar da hasieratik, dei asko egin, eta jende hori ona etortzeko naiz da dirugatik ez izan, nola baite lortu bat ez, etortzea beste gauza batzu betegatik ere bai. Bai, zeratik asko lako jendeek, dirugatik moitzen dira, noski bai ez, dirugatik ere bai, baina flow pixkat eman berdiozu ere bai ez da? Bai, hori bai, beti azkenean Donostiak bere gauza politia ditu eta ez da saia, ez? Saia ez da jende hona ekartzia.
Ona. Bueno, eta Jonander, zure eginkizuna egun horietan zein izango da? Nondik noa ibiliko aiz? Otanietan, Jesukristo bezala, bilera katuko ze, alde guztietan egon berko zea. Normalian ni egoten eiz kontrolatzen gehiago barrak eta, Vale. Produzio satitxo hori eramaten dut gehien bat, eta langileak eta. Eta langileak eta eramaten. Zenbat langile kudeatu behar dituzu olako eventu Normalian olako eventu batian, 35 kamarero, bai. Antzeko bai, gero, bueno, beste langile batzuk ere daude, montajeterako eta guztio ditarako. Bai, teknikariak eta... Hori da, igual ibiltzen gara egun horietan lanean 50, 60 pertsona. Eta, gainea, gaztetxoak izango dira, o jende gaztia izango da hor lanean ibiltzen dana, ez da? Bai, nik uste dugu gehien bat ason egongo dela zonalde gazteagoa, bale? Hortxe izango ditugulako Chill Mafiako Kiliki, Nasher, Nuser, Senia, bale? Kontzertu bertako jende asko izango dugu hor, eta orduan nik uste dut kanailegitagoa izango dela, ez, tokila, ez? La jendea horri biliko dela mugimendu handiago erekin. Ze ona. Gainero. Egia esan hor ritmo eharra garriko du eta ambiente eharra, ez da, jende horrek. Bai. Eta esan dezun bezala, lehen hasieran aipatu ezula, Donostin jaolako festivalik etzeola, bai o bai bihartun Donostiko hiriak bezalako batekolako festival bat, ez da? Bai, azkenean Donosti txikia da, ez? Baina, bueno, beti ibilida... Baina potentia aldi horian, ez da? Bai, beti ibilida, ez? Musikalen munduan nahiko gertu, eta azkenean, bueno, gertatu da beste toki batzuetan ibilia la jendea gehiago, ez? Edo beste toki batzuk mugitu dira gehiago, eta Bilbo aldi ez? Eta, bueno, bere BBK Live badaka, eta guri falta zaigu, ez? Baiko azkenian hemen Donosti, herri handi bat bezala da, ez da? Ez gain iruburu potentia, ez da? Ez potentia, herria. Hala da. Bueno, ze musu horrekin? Hortxe. Ezin jo, hau jarriko jo hemen martxan olio tanto batekin, eta ingokena larainan zuku atea, tan botako zio, eta ere bai, murrizten utziko dugu elkarrekin. Perfecto. Vale, hemen botako dugu olio tanto bat, nik hor jagontzen dakat oliaskua, belarru usaintxuekin, belarrez, bueno, baltzu ja, eta baita ere oreganua, belarra dala, eta baita ere bota jo piperra utza. Vale, hoi listo, hau listo, eta patatak egosten jarri behar ditut, bai. Bueno, eta musikai eman dit jo, lehendabiziko ikutua, olpetsua, baino esan duen bezala jateko egongo dala, eta badakite bai, gauza gehiago ere bai topatuko jo, merkatua, o... Bai, beti biltzen gara, beti gustatzen zaigu merkaio bat montatzea festival hauen inguruan, ez? Egiten ditugu bestea, bueno, dabadan hasi ginean oin dela ja 10 urte, dikenion merkada badabiloa, da geroztik beti gustatzen zaigu saltsa ematen dio, ez da? Beti ematen dio kolore txikitsu bat, ez? Tokiari, da, bueno, da gaina asko laguntzen du baita ere, igual musika munduan ibiltzen ez den jende hori gerturatzea, eta, bueno, biztatu bat, botatzea, ez? Hori da bai. Entxala misto bat ditia, ez da? Eta ze topatuko du merkatu hortan? Merkatu hortan, denetarik. Artizau gauzak, bigarren eskuko gauzek, diskuek, edo zer. Vale. Nola baiteko merkadio callejero. Ona. Jende asko nun izango da zehazki merkatua? Nun egongo da kokatuta? Principios da Aso plazan egongo da estenatoki bat. Bai. Eta nola baite jendearen atzekalde horretan, hasierako bai, ia uste gelitzen dela topotik gertu hau, bale? Satitxo horretan montatzen ditu, 30-35 postu olako zerbait. Eta, bueno, jendeak zeo zer erosi ezake. Claro, zeo zer erosi, goxatu, eta hori diska berezi bat eman, bigarren eskukoa. Azkenean nahi duguna da, nola baiteko festa giro hori mantentzea alde askotatik, ez? Ados, onda. Jateko ze topatuko dugu? Jateko, haindikan ez dakigu zeintzuk etorriko genezak, baina metiko, bueno, food truck eta horrelako gauzita jarriko ditugu, ez? Bueno, eta gero atean nahi dunak eta eason eta horko tabernetan eta zozen nahi dunak. Horre ere, aprobetxatu, toki politia daude horre ere, bai. Bikain. Bueno, hemen ingo deuna da, honei eur pixkat eman, nahi dantzan hastia pixkat, eta hasten da nian musika pixkat iten, botako dio ja hemen zukua. Hemen dakau patatak egosten, gatza pixka botako jot, eta gero hau prejitu behar dugu. Igual, bai, gero pixka prejituko dugu, lasai. Eta ingo deuna da, Jonander, bitarten, erreportai bat ikustea jungo gea, bale? Perfecto. Marrua burgerrea jungo gea, eta ikusiko zue. Nik uste eta hamburguesa bat inberdiko da, Marrua burger izenakin, oantxe gaude gueltan, oazen bertara. Eguerdion, Joseba, aspaldiko.
Iker Munduaten naiz, aurrekoan gure behiak erakutsi genizun Joantene baserrian, Lezon eta oraingo hontan Donostira etorrekera gure marrua proiektua erakustera. Gu hiru anai arreba gea, Lezokoak, Joantene baserrikoak, eta guk gure ganaderia propia daukagu. Hau da, guk hasi ginen haragi lotiak egiten, eta bi txanda oso politak izan ditugu, bino euki genuen idea txiki bat, non nahi genuen jendiak gure haragiak toki batean daztatzekoa edo probatzekoa. Eta bueltaka aukera bat sortu zitzaigun, non lokal bat alkilatu, eta proiektu izan zen hamburguesari bat erekitzekoa. Eta oantxe, hemen gaude. Proiektua duela hilabete batzuk ereki genuen, oso pozik gaude, jasoera herriekin, Donostiakin, Antigua auzoarekin oso politia izan dugu, baiterena baitu dugu, probintziko jendea asko heldu dela, gure haragiak probatzeko asmoarekin, eta gu oso harro eta oso pozik sentitzen gara. Hemen, daztatzeko aukeran, bai sarrerak, 4 bat sarrera, hamburguesak 7 bariade azkazute, postreak guk etxean egindako postreak aukeran ebadituzue 4 bat, eta hoxe da gure hemen eskaintzen duguna oangoz. Eta guri postasun handia ematen gaitu, jendia ona etortzea eta gure kilometro zeroko proiektua ikustea guk egiten dugula tramitazio guztia. Guk Joantenen hasten gea eta marruan guk bukatzen dugu. Eta zuei hori ikustea, satisfazio hori guri postasun handia ematen digu. Hemen txeusten dizuet guretzako marrua proiektua zer dan, eta oraintxe, nea nahiarekin, Julenekin utziko dizuet, hamburguesa bat ikusteko nola preparatzen du. Kaixo, Julen naiz, Ikerren anai txikila, eta gaur erakutsiko dizuet nola ite deun hamburguesa famatuna, La Reina de Joantene. Lehendabizi barazkileak moztuko txugu, tomatia lamina finetan, gero tipulaia pikatu dakat. Hasiera batean izena izango zen Origen, binon azkenean ikusi genuen etzakala zentzu handik erdera zeukitzia izen hoi, eta familian bitartez erabaki genuen azkenean marruak zentzu gehi izango zula, behiak iten duen marrua, soinua. Gero hemen dakau 180ko bola, pikadilua, ezer gabe, gatzik gabe ezer. Gero izango zen, 20 erditikan moztia eta mantekillakin bustitzia plantxan markatzeko. Hamburguesa hau erabaki dugu ejartzia azkenian lotura handina dakalako baserriakin. Guk hemen apostu egiten dugu bertako produktuatikan, da azkenian elikagaiak alekta freskoenak gustatzen dizkigu. Proiektua hasi aurretik, probatu genitun Donostiko bertako hamburgueseri guzik, gehietxonak, eta horietan bitartez hartu genuen erreferentzia orokor bat, eta genitun moldatu gure erara. Eta azkenian punto fuertena o berezigarrina izango zen gure haragila, dala txekorra o beia, depende ze interesatzen egun momentuan, izango zala gatzik gabe, zaditibui gabe, ez konservantik gabe. Bueno, osagaiak ja prest dazkagu, eta oain ingo dugu montatu hamburguesa. Bukatzeko, hementxe hau gaur egindako hamburguesa, La Reina de Joantene. Bakizute, hementxe gaude itxoiten, Berillo, Antiguo, Marruan. Eta hoxe izan da dana. Bueno, begarte, Joseba! Aio! Haupa, mundu atea nahiak, hoi da hoi filosofiarra eta familia lanian da lanien ibiltzeana, Kastakin, hola gustatzen zaigu, hori bai, guain daztatu inbierde hamburguesa hori, katxilamar, pasatu behar gea. Bezarka da handi bat eta urren arte, kuadrilla. Gurian jarraitzeko, behitu hemen, geresi tomatek, ze marmelada behatuan, hemen, gure ikinteken sukuakin, eta hoia horrela xeutziko ez, atikan gehiagiten bada, karamelizatuko gehiagi. Horun hoia hemen jarriko deu, hauek prejitzen hasiko naiz, dala hoi askua, ontzen dakauna, eta patatak hemen ja, bakizu telebiztan majeiteula, eta egozin zaizkigu 5 minutan, inberdeu zuritu Jonander, eta lauki txikitan ingo deu, gurinatik pasatu salteatu, eta gero hau den elkartzeko, bale? Venga, hoi ire kontu, harriko janik hemen sartaia bat prejitzeko hoi askua, eta gero igual sartai berdinean patatak goxatzitugu eta dana. Harriko martxan, bale? Bueno, lehendabiziko festivala, leheno izatezan txilla lekun, ez da? Lehenengo urteetan egin genitu, lehen urtean egin genuen, egun batian Miramarren,
eta gero txigidan, eta doainekoak egin genituen ondartzan. Kontxako, ez kontxa ez barkatu. Groseko ondartzan. Ez, ondarretak ondartzan. Hirugarrena, baiatean beste kangeletzen, asmatu behar genuen ja. Vale. Bai, da lehen, eta bertan izan genuen, bueno, importantena Julieta Bener izan genula txigidan. Bueno, peta gintzan. Bai, ez da. Oiek beti erraz mugitzen. Leku eharrare, bai, paraje bak iztona. Daua da bati gertu. Bai, hori, ondo, dena ondo, dena ondo, bai. Dena etxen. Da, aurrek urtean egin genuen, berdina, egun batian Miramarren, eta beste egun batian egin genuen txigidan ere bai, bertan egin genuen Gorka Urbizu. Vale. Eta gero ja doainekoak egin genituen kursaleko terrazetan. Vale. Bi egunetan, eta, bueno, jende asko gerturatzen da, beti berdin. Claro, azkenian esan desuna, igual 2.000 pertsona sarrerako lekuan, baina doaineko lekuan hor ezin ez da ia kalkulatu zenba jende ibiltzen dan, ez da? Hori da. Ba, normalian toki horietan jende askoz gehiago goten da, baina, bueno, zaila da kalkulatzea, ez? Eta jakitea zenba jende jungo den. Claro. Eta horietan azkenian, bueno, zailagoa da ere barrak eta den guzti hori. Dena ondo ateatzea, ondo kudeatzea, nahi bezala zerbitzia da nahi, ez da? Hori da. Baina, bueno, aldan ondoen egingo zuen, seguro bai. Beti festarako preso gaude, así que edo zer gauza antolatzeko ere bai. Hori dek. Eta beti harrapatzeu Kontxako banderan biharren egun potente honekin? Bai, hola aukeratu genuen lehenengo duziorako, eta bai, bueno, askotan ere bilatzen da, ez? Nola baiteko tokitxo hori festivalen artean, noiz ez dagon beste festivalik, no? Claro, ez egotia baten, o igual Iruñan da hola, o ez dakit, beken, o esan desun bezala, o beo... Udaldean azkenean festival asko daudez. Eta saiatzen zate solapatzen, ez da? Hori da, bai, eta bueno, eta gero baita ere aprobetxatzea, ez? Donostik egun horietan jasotzen du jende ugari hori, da festarako presta bona, gaina, ez? Claro, gaina arrauna hori da, beti izatea, bai, goiz partea, guardia alden, lotu, eta gero ja arratzalden, ba, zego bezeitatik anama bita, eta gero gauian ebai festa jarraitzeko, ba... Bai, gaina, bueno, egandian gaina, amabitan azten dira Easo plazan kontzertua doainik, así que... Osea, guardian, igandian, Hori da, perfektuena, azkenean, estropadak ordu batak ordu bikaldea bukatuko dira, eta ja bertan ja martxan gaude jagu. Así que... mugitzea bezerik ez. Onda, gorputa mugitzea hori da. Ean dakoa geistea pixkat, ez da? Hori da, bai. Ondo. Eta kartelan aldetik bai, hor alboko jaialdiekin da ez errepikatzeko ere bai, ez du erreza izan behar, ez da? Igual zu lotzen aizea, lotu dezu, baina gero konturatzea ez dakin nure bai jotzen dula talde berdinak, edo... Normalian egoten dian nola baiteko kontratu txiki horiek da, igual, hilabete batian etzintzea mendikan gertu ibili, olakoak egoten dira. Hora de manaierrak eta historia hori gauza horiek lotzen ere bai, ez da? Igual, behaiekin. Hori kontrolatu egin bar da, bai, bestela azkenean, zuke toki batian ordainduta zeo zer jartzen baldin badezu, da beste batek gero festa batean. Hortikan bi egunea ez dakin nun, ba, hankasartzea. Nahiago itxoitia, ez? Eta horietarako azkenian, pues, zaila da kontrolatzea guzti hori, baina, bueno, normalian gertatu hori da. Baita ere esan beharra, bueno, normalian ez gara mugitzen hainbeste izen, hain, nola baita ezagunekin, ez? Nahiago dugu izen txikitxoagoekin egotia, baina, bueno, beti karismakin, baina beti esaten duguna, gure, dabadaratik beti esaten duguna, eta, bueno, Sergio ere bere lanean berdina esaten duna, guretzako importantea ere jendeari guk dakiguna erakustea ez, eta konfiantzea hori izatea gugan, eta kontzertu horiek ikustera jun, edo gutxienez, Instagramen, edo gure webgorrian aldean ikusi, ze kontzertu motak izango diren, da ikusiko duzu denak potentia direla, eta da mendikan gutxira asko entzungo dituzula, seguro. Eta hor tokatu zaizue hori da, bertatikan pasatak gero arrakastak eukitzia talde horrek, askotan gertatu, askotan gertatu. Azkenian Sergio, Sebas eta Alesek dia programatzen nagusienak, beti bilidia ondo lan horretan, beti izan dute begirada, nola baiteko aurreko begirada hori, eta, bueno, pasa dira, jende importantea pasada gure eskutatik, eta gero ja bueltatzeko aukerarik gabe. Bintzat agarrat ditugu momentuan, ez da? Hori da. Zuta dabadako sortzailetako bat izan zea, ez da? Hori da, bai. Bakarra, o zenbat kide zaudete? Hori da, Donostian beti hitz egiten denen. Hemen argituko dugu. Dabadaban 6 lagun geha, 6 lagun. 6 lagun zaudete.
sei horietari dugu bik bere lan dakate, da, bueno, sozioa dia ekonomiki hitz egin da beste lauak lan egiten dugu bertan. Lan zodete buru belarri bertan. Hori da, hasiera batean hau etzan hain handia izateko pentsatua izan, eta horregatik, sei lagun behar genuen lanean hasi, mugitzen hasi, eta ideia hori prestatzen hasi ginen, da hola agertu da, asko geha, bai, baina, bueno, guretzako azken importantean bizitzan eta aurrera jarraitzea eta ondo ibiltzea. Hori ere beharrezko izan zan Donostintzako, ez da olako leku bat, olako kontzertu mitikoak, DJ onak, festagirua sortzeko leku bat, ez da? Bai, boga-bogarekin berdina pentsatu genuen, ez? Da eta boga-boga azkenean nola biteko antzekotasun txiki bat dakate, hasiera batean, guretzako da Donostian falta zena, edo guretzako falta zena, guri falta zitzaiguna, hori berriz ere... Urrengoai ez faltazia, ez da? Horiek. Guk hori izatea ere bai, da Donostiari hori eman nahi genion, ez? Hori izan zan gure ideia, da, bueno, ondo atera zan hasiera batian. Eta, bueno, gaur egun hemen gaude, hori da. Hor zaila izan behar duna da hor lan egin da ez liatzia, ez da, bueno, dena pasagea... Siesta asko inbiarrituzu, ez da, gero gauak irauteko, ez da? Gauza honena hori da, ez? Sei gehala, bueno, lau lanean, da, izan ditugu gure momentuak, ez? Nik egon nahi gabetan da, bueno, kontrolatzen da guzti hori 4 urtez, beste sozio bat 2 urtez, bueno, nekatu itentzea, azkenean hori bai. Gaua nekatu itendu, azkenean, bai. Eta gaueko jendia, gero, aguantatu. Bueno, ondo pasatzen zuen. Baina, puntu bat arte, ez da? Bai, egiten da, luzeak egiten dira, bai. Da gero astian zehar ibiltzea, bueno, beste orduteki batekin ibiltzen zea, da, horrek igual zaildu egiten. Ja, danak dakaenian kalendailuan gorrilla, zu beltza. Hombre, niretzako ostiralak ez dia azte buru. Hor azten da lana. Nire gertatu zai, nire hostelerua izan da, eta beti mundu guztia, ez dakiz eta uda, atorrila, eta gu ondo, baina patrika betetzeko. Bueno, la agenda posez egitzeko, ez? Posik egoteko. Vale, karratu txiki handik. Bai, nahiko txikikin. Eta ikusen zuen hemen jarri deula tomatia, dakau murriztu deula laranjakin, bota deu, onduta dazkaun, bai, ja, oliaskua, bitu ze, betegarri harra hau, eozer gauzatako, eta guain hemen, dakau mejun jau guztian, bai. Ingo deuna da, bota, gurin pixkat, eta gurin honetan, eta hemen dazkaun ja, grasita guztian, ingo dituguna da, egozitako patatak salteatu ere bai, eta elkartu. Eta gero hemen, dituko dituguna da, ditu, baten bat ingoet hemen, eta nik usten dut, hobeto kiribiltzeko, hain goitutena da, vuelta eman, jarrikotena papel film, deitzen dara, film papela, plastikozkoa, gero erresago kiribiltzeko gure errezeta hau. Esan dugun bezala, kaneloia bezala ingo deula. Zaitu, igual, patata danak berren, bueno, horrekin iten mazu nahikoa. Bi hauek, gauian ensalada ingo dugu patata eta rautze gozilana, eta hori aliko dugu hartzeko. Hor dako ja prestatuta. Hau honea teko dugu. Haure bai honea, eta behitu, hemen. Hau bat. Hemen bestia horrela. Hau, behitu, bi hauek egin goitut. Kaneloi bat iteko danak ez ditu eraliko, baina ja, hemen dakaula moztuta. Tosta egin goitut. Jarriko eta hori bai hemen. Horrela xe. Beste bat. Venga, bai, beste bat ere bai. Eta, guain, betegarria barban. Hoi, bota honea, ez, Jonander? Emango jote burra pixkat. Ez dugu asko zukaldatu bihar, Zatikan patata gozita dakau, gurinetan pixkat salteatu, eta hemen barruan jarriko dugu. Bueno, eta, esan dezuta badaban ibiltze zehala, hor lehen gauak iten, beste egiten, zein da zehazki zure lanare, bai? Taldek eta kontratazia, o langilekin egotia, o... Horretako beste bilaguna daude. Horretako beste bilaguna daude, bai. Oso nadia. Zer esango dut Bakoitza berian, ez da? Hori nire ustez, eta hori izan denek igual suposatzen zutena txikitu egingo gintuela. Bai, ez da? 3 pertsona, 3 lagun, azkenenak hauek ez dut aguantatuko, ez? Bueno, bakoitza bere lanaka, ondo babesten dezu, bakoitzak ondo banatuta dazkazue lanak. Erabaki bar denean gauza importante bat, 3 gaude horretarako, o 4, baina bakoitza bere satitxoa daka, eta azkenean montanik beti bezala, produzioak, barrak, langileak eta produktua gehien bat manejatzen dut, bai.
Guri berdin, gure behitu anai asko geha, ze anai, da beti hortanak lanien, da jende guz. Nola eramate izatea inunduta, no? Hori, bat dago sukaldian, bestia da hotelian, ni obradoren. Eta bakoitza beria eta maitatu bestiana eta zorionak eman eta gaizkin badu, venga, zer berdek laguntzeko. Eta gaizkin badu, eta herritak azten basea, zuk segurure zeu ze gaizkitezula eta herrita torriko zaizula, ez da? Danok iten dugu, hankesartzen ba, noiz. Bueno, hemen, indeu ja, hor barrundi joan, eundoko nasketa. Vale, hau inberetena da hemen, hau, aterare bai, gero beste rabiolitxo bat iteko. Vale, hau kanpora, eta hemen, a ber, guain, nola antolatzen aizen. Bueno, Jonander, erra indillo hemen, Hau, katxez lamar, pinta erra, arrauta pragitu bat da, hau gaine mota eta danba barroa. Horrekin nahiko ja. Hau guain hemen jarri beharko nuke, baino, aguakat eta gazta kremakin krema prestatu berdet, gainen eman, gio barruan, eta geho jengo deuna da, hola kiribildu. Baina lehen da bizikungo geha reporte bat ikustea. Miriam, chef integratibana, eta arek beti errezeta bikainak erakustizkigo. Ea gaurkoan zerrekin datorren. Oantxe gaude bueltan. Eguerdion Joseba, kaixo guztioi, hemen Miriam Chef Integratiba, gaurkoan garaiko zereal batekin nator. Arta txikia edo mijoa. Errezeta batekin, 2 proposamen. Bueno, gaurkoan, egingo dugu arta txiki, pastela eta gero hortatikan aterako ditugu kroketak. Egosiko dugu lehenengo arta txikia barazki batzukin eta hortikan aterako dugu aprobetxamentu bezala kroketa batzuk. Hasiera baten, egingo dugun arta txikia paella moduko bat izango da. Gero, janda gero, urrengo eguneako aprobetxatu nahi balima ditugu, beti daukagu aukera beste barazki edo arraia edo jaskoa gehitzeko. Baina kasu honetan, txampiñoi batzuk prigituko ditugu eta gehitu ingo dizkegu. Eta arta txiki kroketei, lagungarri bezala, egingo dugu salsa teriyaki bat. Salsa teriyaki egiteko daukagu sesamo olioa, salsa soja salsa edo soiu salsa, mirina edo ardutxuria bai izan daiteke, jengibre pixka bat eta kuzua espesante moduan. Bueno, errezeta hau garaian garaiko produktuak ditugunez, bai barazkiak eta bai arta txikia, udazkeneako izaten da. Eta gehien bat dago zuzenduta, orain ikasturtea hasten nahi gehala, onda doator arta txikia memoriantzako, hileantzako, biztantzako ebai ondo dijoa, ezurrak, kartilagoak, askazalak, orduan fuerte hasteko ikastaro hau, ondo dagokie ikaslei. Nei errezetan pixka bat gustatzen zaite bai inovatzea. Eta ni nola makrobitikatik datorren eta makrobitika berez Japon, Asiatik datorren, beti ere produktu hauek handikan datozte eta gustatzen zait hemengo sukaldean sartu. Eta gaur egun hemen sortu daitezken edo ekoizten dian produktu batzuk dira. Orduan honea ekarri ditugu eta bertakoratu. Bueno, arta txikia, normalen kozinatzeko garaian egingo duguna da. Lehenengo garbitu eta gero 2 aukera dauzkagu. Bat tostatu edo bestea beratzen utzi. Gaurkoan tostatu egingo dugu. Zerikan ja udazken negun sartzen nahi geanen egokikoa da, zerikan berotasun gehiago ematen diogu gorputzari. Gu ja gaurkoan tostatuta daukagu. Orduan ja hasiko gea mijoa kozinatzen tostatu horretatikan. Eta bestela, tostatzeko garaian egin behar deguna da arta txikia hasiera baten garbitu, eta gero zartai baten, ez oso su fuertean, tostatu. Jartzen dugu beratzen edo tostatzen, zerikan dauzke antinutriente batzuk ez balima dugu prozesu hori jarraitzen. Eta horrekin, bai tostatuakin edo bai beratzen jartzeakin, hori ja ebitatu egiten dugu. Eta egiten dugu, goindikan digestiboagoa izatea. Eta kontutan euki behar dugu arta txikia dela zerealik digestiboena. Bueno, ja arta txikia egosita daukagularik, nahastuko diogu txampiñoiak prigituta dauzkagula, eta bitartean egingo dugu salsa teriyakia. Hemen dauzkagu osagaiak. Kuzuakin hasiko gea, urotzetan disolbatuko dugu, eta gero gainontzeko osagaiak emango dizkegu, egosten jarri, eta listo. Eta bitartean kroketa bilduko ditugu.
Bueno, errezeta hau gehienetan egiten dut zereal kursoak ikastaroak ematen ditutenen. Gehien bat egokituta, udazken, neguko zerealei. Orduan ja, pixka bat sartzengoa zereal desberdina bat, eta batzuk izaten dira, gehiena izaten da, harta txikiana. Eta hor ematen ditut aukera desberdinak hau kozinatzeko. Bueno, gaurkoan kroketak iten nahi geha, baina, eraberen iten nahi gehanak almondigak egin daitezke, hamburguesak, eta beste osagai batzuk batu ditzazkegu. Adibidez, arraia botatzea daukazu, atuna latan, beste barazki batzuk, haragia, oiaskoa, eta forma desberdinak eman. Eta aprobetxatuz pixka bat frigorifikon daukaguna, osatu genitzazke gure hamburguesak edo kroketak. Eta oain ingo deguna da frigitu, eta nahi duenak laberatu ditzazke, baina gaurkoan frigitu egingo ditugu. Eta ja, frigituta dauzkagunen presentazio egingo dugu gure saltxarekin. Bueno, ikusi dezute gaurko gure hartatxiki errezetatikan, bi plater desberdin atera ditugula, tekstura desberdinekin, kokzio desberdinekin, eta jasangarritasun bat, eta zero zabor emanez gure sukaldean. Alde batetikan paella, eta gero, urrengo egunean, aprobetxatuz, txampiñoi batzuk bota dizkegu eta kroketa hauek atera ditugu. Eta berezitasun bezala, salsa teriyakia. Gogoratu, hartatxikiak dituen onura guztiak eta aplikatu zuen egunerokotasunean. Urren arte. Aupa, Miriam, mi esker, eta gira esan ze gauza bereziak dituzun, eta zenbat ideia honak emate dizkiguzun. Esan bezala, urren arte, zaion gogea zuekin ikasteko. Bueno, gurian jarraitzeko, hemen aguakate sartu dut, hemen gazta kremakat, elkarrekin birrinduko ditu gatza puntxu batekin da igual olio tanto batekin, hemen eman, betegarria jarri, kiribildu, eta errukulan gainean jarri berdeu, eta gero gainetik, hola, aliontxo bat inberdeu. Eta zu Jonander lagundu dezu horrekin, bale? Perfecto. Orduan, alioiteko, bertara botako zu, tomate lehorra, puxketetan inda, behin tomate lehorra puxketetan inda dakasunian, hor dakazu siapia ere bai, mostaza, botako jozu, barroa, hemen goiara dakazu, eta gero gazta raiatuta botako zu bertara, bale? Eta gero olioan mongo zu, ja olioan puntuan jarri eta gainetik botako jo, bale? Venga, hoi zure kontu, eta nik esan dakoa hemen. Gazta krema botako deu, dena barroa, eta inberde birrindu aguakatiakin batea. Xoxito ez gaibiliko, orduan gatza botako jo. Bale. Bueno, eta Jonander, daban. Pentsatzen dut, udaran buru belarri talanez goraino bilizatela, baina hori ez da gelditzen, motor hori, ez da? Hori da. Motor hori martxan jarraitzen du. Beti dago martxan. Beti martxan. Urte osan zehar. Gainera esan beharra dago, igual uda partian lasaigu. Igual lasaigu eta dana, ez da? Jendea ondartzara juten da. Karo. Jendea asko mendikan kanpo ibiltzen da, Donosti nahiko usten da, Bai, no? Naiz da... Bai, igual kosta ez, baina barrukaldek eta pizka lasaitu iten dia, Lasaitu iten dia. Bai. Eta, bueno, ja, udazken alderako ere, pues ja, hiru kontzertu asko ditugu prestatu da, ja, agenda guztia prestatu da. Eta agenda hori topatzeko, zen, ni pentsatzen dut sare sozialetan, o dabadabako... Bai, dabadabako webgunean ikusi itazkezue denak, bueno, baina nola, principalki, Niña Coyote, eta Txiko Tornado etorriko dia. Ferminen anoetan ikusi ditun, bai. Euri azpilan, iepa hor dantza, baina bai. Gurian ze garrote dakaen, Bai, oie, beti. Hemen egontzian, bai, gurekin grabatzen, Bai, hemen gurekin ja, gure txian hiru aldiz egon goi. Egon nahi bia, bai. Gero DX, eta 58 and 79s, bueno, kontzertu potente eta desenteak bai ditugu hor. Beti. Ondo. Parau gabe. Eta sarrerak salgai eukitzeko horre komenida batzutan sarrerak erosita jutia, ez da? Ez eukitzeko sustoikan, ez da? Bai, haintxen esan dizkizudan kontzertu hauetan, ia saldutak ongo dira, eta hauek dia urrian da, uste, igual ia baten batere ia urren urterako dela, Bai, hemen jendea ja
hartu, azkenean, dabadabez da inaundia, ez? Toki txikitsuek. Txikitsua da, zenbat aforo dakazue hor? 288 pertsona saltzen dira hori. Pertsona. Eta zesan bihar nizun, egunero ez da irikitzen. Nipentzaten da aztegunen baten deskantxo batin gozuela, ez da? Edo dakazue ez egunero. daka, nolabaiteko kalendario propioa ez daka. Ja. Beti irekitzen, bueno, bai izan ginitula hasieran irekitzen genuen kafetegi moduan, Vale, arratsaldez, egunero, ba. Baina gero pasa ginen ja bakarrik... Gaubetara, o bueno, eventotara. Hori, eventua dagoen egunetan, egun horietan ireki egiten dugu. Baina, klaro, dabadan batzutan eventuak izaten dira aste guztian zehar, beste batzutan bakarrik astelen, ostegun da gero igande da larun batetan, baina, adibidez, denetarik. astebururo bai behintzatia da, zerbait, ez da? Minimoa beti, ostiraletan kontzertua, eta gabian DJ-ak, eta larun batean berdin. Kontzertuak eta DJ-ak. Gero ja astian zehar eta igandean kontzertu gehiago egon daitezke, baina beti ez da, sistematikoki ez da egun berdinak. Eta adibidez hor giruak, adibidez festival hontan girua launduko kanpuan ibiliko zeatelako, eta holtzak eta ibiliko, baina dabadaban giruak ez du, igual esan desun bezala, giro txarra eta eurilla eta hola badania, igual errezago iristen da jendia, ez da? Askotan hori esan dugu, euria egoten denean, dabada bete egiten da beti. Eta hemen xire mire asko iteunez, askotan dago beteta. Hori da. Ondo. A ber, hori... Dena barrure, ez? Hori bai barrura, ziapea barrura, olio txorrota erra botako izute bai horrean. Vale. Xeaka, vale, eta horrea bota hori. Horrek azu goiara mostaza hori botatzeko, eta gazta raiatua botako dio. Bueno, eta, leno, ez bana iznazten, esan dezu, zeiretan hasiko diala kontzertuak, edo, zazpitan, de bai, esan dezu, ez da? Argitu bezedez. Argituko izuet, pixa kalendarioa, azteburu honetarako. Ostiralian, hasiko gineateke zeietan, bueno, zeiterdi zazpiak aldera Miramarren, bale? Vale. Horren amaierarekin, ja dabadabara, DJ-ak eta entzutera. Vale. Urrengo egunean, 12-tatik 6ak aldera, EASON egon gineateke doainik, bale? Vale. EASOkoa bukatzen danean, Miramarrea berriz bueltan. Vale. Hortxe berriz 7-tatik 12 arte. Gero berriz dabadabara. Eta igandean, goizian 12-tatik arratsaldeko 6ak arte, doainekoa berriz ere plaza, EASO plaza. Vale. Osea que menu completo. Gelditu gabe aldunak, ez da? Hori. Deskantxatu, ez jundan eta aukeratu baten bat, bale, Egunen baten, goizen baten loin bihar da ere bai, Hori. Gaina, bueno, kontzertuak mota askotakoak dira, bale? Soula, hip-hopa, India... Ni asko gustatzen zait, nire estilo batekoak harrikan. Asko gustatzen zait, jode, gaur guainera bat, gero bestia, segun zenekin jutezean, bat akazu zemekin jutia, bestia lagunekin, da bestia zure kabuz. Ni antzekoan, ni ez naiz justo mota bateko musika bakarri mugitzen. Danetik anpixkal, ez da? Polilla baldin badet, eta gustokoa baldin badet. Eta kompainia hona baldin bagazu. Asko oso beto beti. Aurrea. Bueno, lagunak, behitu hemen, botako jo guain hemen gainean prestatu deun asketa horrela xe. Vale. Gero, olio hau prestatuko deunare bai gainetika botako jo horrela xe. Eta gure gaurko errezeta, listo dakau. Hemen badakat bestia prestatuta, Bakoitzantzako bat prestatuko jaguen, Bueno, hemen gaurko entxalada berezi hau. Jonander, mi esker liatzeitu zuenagatikan, jarraitu liatzen gudanok liatzeko. Bueno, hortxe beti txaroteko prestatu. Bikain, eta beti izatetena ondo pasa, eta ez pasa, txintxo ibili, inorri molesto gabe. Agur lagunak.